Hirigintzako plan orokorrean lan egiten ari garen. Etorkizunean nahi dugun ibarra pentsatu behar dugu. Babestutako etxe bizitzaen alde apostu sendo bat egiten dugu. Bai alokairuan, bai erosi ahal izateko ere. Gazteentzat edo behar dituztenentzat. Ibarraren etorkizuna ziurtatu behar dugu. Garapen berria sortu, ekipamentu publikoak, eguneko zentroa, inbertitzeko garaia iritsi da. Aurreko legealdian Euskal Herri kalen egin ziren gazteentzako pisuekin bezala, eta hemen adibidea daukagu. Udalak horrelako inbertsioa egiten duenean, ez du esan nahi gestio txarragatik zor bat dagoenik, baizik eta herriaren onerako, kasuntan Ibarraren onerako, pentsatuz, inbertsio bat egin dela. Honek ez du esan nahi, zoro edo baratzak, astu ditugunik, eraikuntza berriak eraikitzeko. Baratza edo zoro bat kaltetua ikusiko balitz, beste kokaleku bat bilatuko lioke. Baratzan Ibarraren esentzia dira, zaindu behar dira, eta gu prest gaude zaintzeko eta babesteko.